Hasiko gara. Ordu erdi berandu bukatuko da guztia, aurre ikusten dugu ordu erdi barko deula ontarako, gero zuen interbentzioak ere kontuan hartuta, eta ordu batetan ja ondorioak azalduko dituzte batzorde akademikoko kideek. Eta aurre ikusten dugu ordu bat erditan bukatuko dela, ordu batetan bukatu beharrean. Lantalde bakoitzan ateratako neurozuzentzaileei buruz jardungo dugu, atalez atal joango gara, niri egokitu zaite lehengo lantaldean egotea, etxe bizitza da aztertu dugun eremua, eta kasu konkretua hauxe izan da. Eman dezagun, 2006 biztanleko herri batean, 10 urteko epean, 454 etxe bizitza egiteko proiektua onartu dutela, izango litzake hori kopuru, gehiengo kopurua, eta ordura arteko migrazio joerak kontuan izan da Euskaldunen galera 9,9,3 izatera iritsi daitekela. Herria arnazgunea da, eskualde burua den herriaren euskararen ezagutza tasa 9,78koa da. Hau egia da, Tolosaldeko esperientzia kontatu dutenek, Goiok eta Jordanak taulan zegoen herrietako bat da, justo, zehazki, hau, horregatik ekarri dugu. Eta aipatu diren neurozuzentzaileen artean, aipatu den bat izan da, bertara bizitzera azaltzen dutenen artean, inkesta bat pasatzea, pixkat ezagutzeko beraien egoera zein dan, Euskaren ezagutza maila, ulermena, aurrak non matrikulatzeko asmoa daukaten, eta horrelako galdetegi bat sortzea, gehien bat egoeraren diagnosia egin ahal izateko. Eta behin argazki hori aterata, izango litzake horri begirako baliabideak eskaintzea. Bai, diru laguntzak euskara ikastaroak eskaintzeko, edo harrera protokoloak, mintzalagun programak, ikusiko litzake zen baliabide eskaini egoera horretara bideratuta, ez. Harrera protokolei buruz asko hitz egin da, herriaren egoera soziolinguistikoaren berri ematea, hori azaltzea, bertako hizkuntza euskara dela, bertako bizimodu euskaraz dela, horren berri ematea, bai, eta harrera protokolo berezituak egitea. Bai, komentatu da ere, harrera protokoloa izatea herriko elkarte guztiek, horretarako elkarteen diagnostiko bat egitea ere beharrezkoa izango litzakela, eta elkarteetan bidelagun voluntario izango litzaken figura bat sortzea ere aipatu da, eta aipatu da ere, batez ere, elkartei dagokinez fokoa jarri beharko litzatekeela aisialdi elkarteetan eta kirol elkarteetan. Bikoteentzako saioak ere eskaintzea, hizkuntza hautuei buruz hitz egiteko, eta sentsibilizatzeko saioak eskaintzea, bikotei zuzenduta, aipatu da. Arnazgunen liburu bat sortzea ere bai, aipatu da, harrera protokolarekin lotuta egongo litzakena. Ikastetxeetan murgiltze eredua indartzea, errefortzu eskolak eskaintzea, identifikatzea euskaldunak, euskalguneak zeintzu diren, eta hoiek indartzea, eta hoiek sentsibilizatzea, ahalmentzea. Aipatu da ere, etxe bizitza azpialdean zer gertatzen den, behar bada hor udalak eragin dezakela, etxe bizitza barruan zer gertatzen den ez, baina behealdean zer gertatzen den, hortan bai eragin dezakela, hizkuntza paisaiari dagokionez, hortan eragitea badagoela aipatu da. Eta gero hitz egin da ere, hirigintza ereduari buruz. Etxe bizitzak non kokatu, hori ere garrantzitsua litzakela. Getoak sortzea, saiestea, herriko hutsuneak betetzea, leku txiki askotan eraikitzea etxeak, oinezko sareak sortzea, errepideak eskutatzea, denboran luzatzea inpaktua etxe bizitza guztiak batera ez egitea, ahalik eta gehien luzatzea denboran, bertako jendea gelditzeko aukera bermatu ahal izateko, etxe bizitza tipologiari buruz ere hitz egin da, harresirik gabeko, berdegunerik gabeko etxeak eraikitzea, komentatzen zuten ez horren erakargarriak egitea etxeak, kanpokoak izan daiteke aukera bat, eta, horiek izan dira, modu orokor batean esan da, aipatu diren neurozuzentzaileak. Bigarren taldeari emango dio txanda. Guardion, guri ospitale bat eraikitzeko agindu eman digute, Bilbotik 60 kilometrora dagoen herri batean, herri horretako 170 badaki euskaraz, eskualde burua da,
eta inguruko herri txiki horietan euskaldunak diren nagusi eta euskaren ezagutza oso maila altuan dago. Orduan, neurri zuzentzaileak proposatu behar izan ditugu, ea ospitale horrek eragingo lituzkeen kalteak zehatzeko, orekatzeko edo. Azteko eta behin, esan nuke, irten dutela nolabaiteko hausnarketa edo gogo eta zeharkako batzuk, batetik eskumenei dauzkienak, bai? Udalak edo mankomunitateek zer nolako esku hartze izan dezaketen Osakidetzarena den erakunde batean eta zer nolako eragiteko gaitasuna daukaten Osakidetza berak dituen eskumenetan, ezta? Hor, zalantza sortu daizkigu, baina erantzunak gutxi. Gero, aipatu da baita ere, herri eragileek daukaten garrantzia eta zer protagonismo hartu ezaketen eskakizun horiek egiterakoan. Alegia, udalaren eskutik, ikastetxeak edo bestelako herri mugimenduak nola presionatu ezaketen eta nola eragin dezaketen ospitale horren euskalduntzean edo neurri zuzentzaile horiek aurrez hartzerakoan, ezta? Eta azkenik jarraipen batzordearen figura ere ekarri da izpidera, askotan, gertatzen delako jarraipen batzorde izendatu bai, baina kasu askorik ez duelako egiten, jarraipenik ez duelako egiten, eta, seriotasuna, legitimitatea ematea gauzak eskatzerako orduan, eta garrantzia eman nahi izan zaio horri ere. Orduan, behin horiek azalduta, neurri zuzentzaileak, gainetik aipatuko dizkizuet, parrasta handi bat erten du, eta lehenengo izango litzateke, eraikuntza enpresari ospitalea bera eraikitzen hasten direnetik klausula batzuk jartzea, bai hizkuntza paisaiari dagokionez, bai bertako langileak ere ahalik eta euskaldunak izan daitezen, eraikitzen ari den bitartean, gero behin eraikita dagoenean eta martxan hasten denean, noski, plantilla organikoari buruzko eskakizunak ledueke, hizkuntza eskakizunak eskatzea, eskualdeko egoera soziolinguistikoarekin bat datozenak. Noski, ez da beteko, esan da, orduan, ez denez beteko, zer egin, euskaldun du, bai? Gazteleaz, datozen elebakar horiek, euskalduntzeko bitartekoak jarri, bai trebakuntza saioen bidez, bai hizkuntza ikastaroen bidez, eta ez beraie bakarri, beraien senideak ere euskaldundu behar direla aipatu da. Orduan, horre halako programa bereziak edo tailer bereziak edo osatu daitezke, beraien senideak ere ahalik eta euskaldunenak izan daitezen. Gero erabilerari buruz, ahozkoan eragiteko, batetik langile euskaldunak zeintzuk diren markatzea ondo legokela aitatu da, eta bestetik, langileen kontzientziazioan ere eragin behar dela, ez? Azken finean, langile jarrera proaktibo bat izan dezaten, herritarrek dakartzaten, zama historiko edo kompleju historiko horiek gainetik kentzeko. Orduan, langileak bereiek izatea, tresna edo aktibazio tresna jarrera aktibo bat edukitzeko herritarrek. Eta idatzizkoan, aipatu da, ahalik eta idazkerarik errezen egitea, zailtasuna dituztenek, errezetetan eta horrelako idatzizko dokumentuetan idazkera erraz baten bidez hobeto ulertuko dutelako, zailtasuna dituztenak, eta gero, gaztelaniaz eskatu arte, euskaraz ematea kontrakorik ez daten ez den bitartean. Gero, proposatu da baita ere, ospitaleak berak egin dezala nola baiteko deklarazio ofizial bat, Osakidetzak bere gaina hartuta, lan hizkuntza eta zerbitzu hizkuntza euskara izango dela. Eta hori betearazteko konpromiso hartu. Horrez gain, euskarazko osasungintza profesionala garatzeko ere, nola baiteko barne lanketa edo barne plangintza bat egitea ere ondo legokela aipatu da, izan ere, askotan teknikoki, izkera tekniko hori medikuek eta erizainak edo osasungintzako langileek bereik dituzte zailtasunak horretan. Orduan, zailtasun horiei aurre egiteko, lanketa bat egitea ospitaletik bertatik. Behin pare bat hiru bat aldiz aipatu da kalitate sisteman txertatzeko beharra, bai egiten diren neurketetan,
kalitateko prozedura horiek guztietan hizkuntzaren irizpidea txertatzea egokia izango litzatekeela eta horren bidez erabiltzaileek daukaten pertzepzioa edo daukaten iritzia jasotzekoa. Gero, oro har hizkuntza irizpideetan eskualdeko irizpideak, eskualdeko herri dituzten irizpideak markatzea bai seinaletikan eta bai komunikazioan ere, eta orokorrean hoietxek. Eta gero aipatu da baita eraikuntzaren beraren izen ofiziala euskalduna izatea garrantzizkoa dela erreferentziazko aipamen asko egiten zaizkiolako eguneroko bizitan. Horietxek. Vale, eguerdion. Guri aisialdia arloa tokatu zaigu, eta kasu honetan, 2016 urterako, merkatalgune bat eraikitzeko proiektu bat dago martxan, Arnasgune 3000 biztanleko herrixka bat den, Arnasgunea den 3000 biztanleko herri batetik 20 kilometrora. Eta, merkatalgunea eraikiko den lurraren jabea udala izango da, baina asmoa da, enpresa pribatu baten esku ustea kudaketa zerbitzua. Orduan, enpresa hori, merkatalgune hori eraikitzeko orduan, aurreikuspen batzuk egin beharko dira, eta neurri zuzentzaileak hartu ditugunak, orain jarraian aipatuko dizkizuet. Hasieratik aipatu duguna izan da, erabilera plan bat jarri beharko dela martxan, eta jarraipen batzorde bat egun beharko dela, guztiaren jarraipena egiteko. Eta, orain esango dizkizuet, ze puntu edo aipatu ditugun. Esan dugu, horren, merkatalgune horretan, langile guztiak euskaldunak izatea, proposatu dugu, eta aldela inguruko, ondoko herrikoak edo ingurukoak izatea. Hori legalki, ez da gitalko den, baina hori proposatu dugu, euskaldunak izatea eta ingurukoak izatea. Gero, hori kudeatzeko, ematen zaio enpresa bati, adibidez, ez dakite, hurbilen kasua jar dezakegu hor, eroskiri ematen zaio baimena edo, ez? Eta berak kudeatzen du beste guztia, bera da nagusia. Orduan, beste inguruko dendatan edo jartzea, eskakizun horrek egitea edo neurri horrek jartzea, bertako langileak euskaldunak izatea, eta horrek. Gero, esan dugu baita ere, euskaldunak izateaz gain, bai kanpo harremanak eta barne harremanak ere euskaraz izatea, errotulazioa, hizkuntz paisaiari dagokionean ere, errotulazioa, publizitatea, musika, musikan adibidez, euskarazko musikari garrantzia ematea, pixua izatea, megafoniatik ere euskaraz aritzea, eta langileen artean, eta baita ere herritarren artean sentsibilizazio kanpaina batzuk egitea, goraipatuz, arnasgune baten bizi garela, zer den arnasgune bat, eta hori baloratzea bakoitzak, eta zergatik hartu diren neurri horiek azaldu guztiei, eta pixkat kontzientziatu eta sensibilizatzea, ez? Herritarrak. Gero, bertan egiten diren eskaintzei dagokienean, adibidez, txikipark bat jartzen denean, edo beste erabateko jarduerak antolatzen direnean, hor ere begiraleak eta euskarazkoak izatea, eta eurek egiten dituzen egintzak eta bertako material guztia eta euskaraz egotea, hori beste bat. Gero, bertan adibidez, merkatalgunean eroski adibidez, ez? Hor, barruan dauden produktuak zuriak, ez?
etiketa zuria dutenak, horre euskaraz eta erderaz izatea, gutxienez elebitan izatea, eta gero, komunikazioari dagokionean, bai, publizitatea eta holakoetan, beti euskara lehenengo jartzea, errotulazioan esan dugun bezala, euskaraz jartzea errotulazioa, bietara jarri behar bada, lehentasuna emate euskarari neurri handiagoan jarrita, edo eta zerbait testuak edo zerbait argitaratu behar direnean, erderakoa neurri txikiagoan jarrita, edo laburpenak eginda. Eta, hori gutxi gora. Gutxi gora bera hori. Hirugarren puntu. Vale. Bueno, guria egia esan, nahiko estuki lotua da aurrez aipatu denekin, lan arloari buruzko kasua zen, eta jartzen ziguten hipotesia zen, 2500 biztanleko herri batean, industria gune bat eraiki behar dutela, 500 langile arituko liratekela bertan, eta horren aurrean zer egin. Batzuk joan direnez nire aurretikan, batzuk ez ditute hainbat kontu errepikatuko, bai nahiko nituzke orokorrean ata diren gogoeta batzuk partekatu, iruditzait, orokorrak izan ikan interesgarrik izan daizkela, gero ni bada debatitu. Batetik aipatzen zen, eta uste dut nahiko rekurrentea den gaia dela, pixka bat gaur egunean ze eskuduntza daukagun, ze aukera daukagun, bete behar gisa hainbat kontu ezartzeko, nahiko mugatua dela ziurren ikan, eta askotan ezingo direla bete beharrak ezarri gaur egungo behintzat araudiaren arabera. Orduan, hori aldatzen ez den bitartean, seguraski pedagogiatik antira beharko dugula beste behin ere, eta pixkat horre lanketa bat egin beharko dela maila hortara bideratuta, ez? Bestetik aipatu da, eta hemen ateratzen adiren hainbat tresna, izan baditugula tresnak, plangintzak, euskaltegiak, errepikatzen adiren bat kontu, baude, baina honek guztia balio beharko ligukela, hori guztia modu sistematikoan aplikatzeko, eta pixka bat hori indartzeko, ez? Langileak sustatuz euskaltegietara jotea, baina udal guztietan, nolabait, modu sistematikoan lan eginez bide ontatikan, ez? Honek ematen digun heldu politikan, ez? Bestetikan, aipatu dare bai uste leheno, eskuduntzen kontuan hori da okion, gehien bat kezkatuz, instituzioen arteko harremanen artean, ez? Hierarkia harremanen artean, hor ondo koordinatu beharko liakela gauzak, ze gauza batzuk edo adibide batzuk udalei iraginaren, kaso eskuduntza gehiago izango dute horietan foruek edo jaurlaritzak, eta horiek egoki koordinatuta kudatu beharko liatekela eragin ahal izateko. Eta gero udalen kasura etorrita azkenikan, aipatu da lizentzien kontua, askotan aktibitate lizentziak eta ematerakoan, ze baldintza jarri litezken, zerrez, ze baloratzen den zerrez, eta hor sortu den zalantza da, Europa mailatik anantza, ekonomia arloa mintzat, kompetentzia librerako arauak lehenesten dira, eta hor hainbat mugapen egon daitezke, ez? Baina egia da, eta leheno hemen hitz egiten gure artean, Joseanek atara du adibide bat, deskargako tunelaren obraren antza denez, eta hor, foru aldundiak hainbat hizkuntza irizpide ezarri zituen, eta hor, salaketa edo rekurso bat egin zen horren inguruan, epaia antza denez, auzia Estrasbururaino iritsi zen, eta hor, arrazoia eman zitzaion foru aldundiari, eta esan zuen neurrikoa zela nolabait, ezarritako hizkuntza irizpide horiek neurrikoa zirela, ez? Alegia, zeo zer esarri liteke, baina beti ere neurrikoa izan behar omen du. Orduan, hor dago beti muga, ez? Zer den neurrikoa eta zer den gehiagizkoa. Eta horiek esan da, pixka bat, neurri zehatzei begira, ez ditut errepikatuko, langileen inguruan hemen aipatu diren kontratazio kontuak eta bar, idatzizko kontuei dagozkionez bai, baldintza batzuk eskatzea publizitate eta dokumentazioan inguruan, eta pixka bat, desberdinak edo izan litezken kontutxo batzuk botatzeagatikan, batetik atera dena da lehen estea edo bizkat gutxienez lehentasun batzuk ezartzea jendeari begira harrera egiten duten langileekin, hor bai saiatzea bermatzen horiek euskarazko zerbitzua emango dutela, hori gainera seguraski bi aldeentzako nik ulergarria izango ez horreite bada.
Eta gero, hor aipatu dena da, plangintzen bideari segita eta pixka bat ari horri tira eginez, akasore bai, epe muga batzuk finkatu beharko heliak edat, epe muga horietan, enpresa horiek ziurtagiri batzuk lortzea edo helburu bezala, edo pixka bat finkatzea, edo bete behar gisa, albalitz. Eta azkeneko kontutxo bat hola, nahiko zehatzare bai, industria gune bat ari ginenez, olakoetan zeharkako zerbitzu batzuk ere sortzen dira edo jartzen dira normalean, izan tabernak edo jatetxak edo alakoak, eta hoietan ere, noski, zerbitzu horiek euskara ematea bermatzera jo beharko litzatekela. Nera aldetik horiek. Azkenik gure kasua kultura arlokoa zen, hain zuzen ere, kultur egitasmo bat ari dela lantzen herri batean, eta kudeaketa herriko elkartek daramaten bitartean, udalak baliabide teknikoak eta ekonomikoak eskaintzen ditula. Herria arnasgunea da, 15.000 biztanle ditu eta ezagutza tasa 180koa. Pixkat gauza zehazte aldera, gehiago imaginatu du, kulturretxe bat antolatzen nahi dela, holako kasu batean. Orduan, neurreak aipatu baino lehen, beste hiru aipamen egin nahiko nituzke, taldeetan eta atera direlako, ez da? Aipamen bat izango litzateke maila operatibokoa, eta da, emandako kategoriak ez direla erabat estankuak, ez? Euskararen ezagutzan inguruan ari horretatik tirak hasi orduko, ateratzen zaizkizu zenbait neurri, berez erabilera ingurukoak izango liatekenak, ezta? Edo euskararen erabileren inguruko neurriak proposatuzkeo, badaude beste neurri batzuk, lotura daukatenak zerbitzuen euskarazko eskaintzarekin o jarduenen euskarazko eskaintzarekin. Hori bat, bigarrena. Neurri zuzentzaien kasuan oso kontu zibili beharko dela hizkerarekin. Alegia, neurri horiek nola aipatzen dien, nola izendatzen dien eta ze hizkera erabiltzen den, ze askotan istiluak etorri daitezkela gehiago neurrien definiziotik edo verbalizaziotik eta ez neurriak beak dakarren edukiarekin. Eta baita ere komentatu da, bai administraziotik gatozonon kasuan eta baita ere aholkularitzatik edo mundu pribatutik datozen lankideen kasuan, badagoela ja ezagutza metatu bat erabilera planen inguruan neurri zuzentzaileak edo proposamenak eta egiteko garaian, eta ona litzatekeela hori aprobetxatzea. Azaldu dien neurriak, gehienak aipatu dituzue, azken izateako idauka, ez da? Berriak aipatzeko, gure kasuan Euskararen ezagutzan, aipatzen zen udalak jartzen dituenez, baliabide ekonomikoak eta baliabide teknikoak, udalak beak araudi bat zehatza eta zorrotza jarri barko lukela bertan parte hartuko luketen kultur elkartei begira. Jakina, harrerako langileak euskaldunak izan barko liratekela, aurreko ideira itzulita arauen kontu horretara esate baterako bileren hizkuntza, bilera, asamblea eta alakoen hizkuntza aipatu beharko, zehaztu beharko litzatekela eta zorrotz bete beharko litzatekela, hor arazo egon daiteke zenbait elkartetan edo dauden ordezkariek batzutan ezakitela euskeraz, eta hoiei begira udalak euskerazko ikastaroak antolatu beharko lituzkela, ordezkari erdaldun horiek gutxineko euskera maila bat lor zezaten, ezta? Tartean aipatu dira, zenbait tokitan badaudela migratzaileen elkarteak, edo kanpotik etorritako jendea, edo herrian urte batzutan lanean jardun den jendeak osatutako taldeak. Aipatu den beste ideia bat izan da, berez, euskeraz, kasu honetan arnasgune bati buruz ari garenez, berez, euskeraz izango ez den eskintzari buruzko kuota maksimo bat jarri beharko litzatekela. 7, 10, 15, eta kuotari izan beharko litzatekela euskeraz ez den
eskintza edo eman alizateko. Eta, bueno, gero ere, aipatu diena, tailerrak euskaraz izan barko liratekela, jarduerak, antzerkiak, eta euskaraz izan barko liratekela. Hori ezagutzari dagokionez, ikusi duzue, ezagutzan aipatu diren kontu batzuk, lotura handia daukatela, erabilerarekin, hizkuntz paisaiarekin, eta Bueno, euskaren erabileraren kasuan, aipatu da, langile eta eragileekin protokolo bat landu beharko litzatekela. Alegia, gauza badala, udalak arau bat edo egitasmo bat abian jartzea, baina gero beste arazo bat izaten dela horren benetako aplikazioa, ez da? Paperian gauzak oso ondo gehatzen dira, baina gero horiek nola aplikatu eta protokolo bat jarri beharko litzatekela eta protokolo horrekin batera neurketa sistema bat. Gero, minutu bat. Babes neurri batzuk ere landu beharko liratekela berdintasun printzipiotik abituta. Alegia, oroar gaztelera eta euskera egoera desorekatuan daudenez, neurri orekatzaileak aplikatu beharko liratekela kultur egitasmo horretan. Aldi berean, zorrotz bete beharko litzatekela subsidiaritate printzipioa, hizkuntza ekologian atzo aipatu zena. Alegian, ez daukala sentidurik halako toki batean aurrentzako ekitaldi bat gazteleraz antolatzeak, edo euskarari buruzko zerbait gazteleraz antolatzeak. Eta baita ere, zehar lerroko ikuspegi bat zabaldu beharko litzatekela. Etorria aipatu dira, borondatea landu behar dela, baina baita ere boterea eta ahalmentzea, lidergoa eta halako kontzeptuak bertako erabiltzaileen artean. Takitxo, minutu bat sobran. Bueno, irekiko dugu erronda itxi bat, bai, orduan eskatu hitza, nahi duzuenak, denboraz justu gabitz, ordu batak dira dagoeneko, eraz, zuen txanda orain. Bai, nire interbentzioa gehiago da orokorrean hemen planteatu diren gauzei buruz, ez ondorioei buruz. Aritu naiz udaleko arkitektuarekin kontu hauek guztiak komentatzen, eta nire sorpresadako berak dio hirigintza plan orokorrean eleak sartzea eta neurri zuzentzaileak jasotzea erresa dela. Eta ez dakit, berak igual hobeto azalduko du, baina pentsatzen dut, hemen egon den etxipen puntu horrekin amaitu lekela, igual. Bueno, nik komento dutxatena Euskara Teknikalizari uste dut gu behintzat ointxe udaletxean gabizitzen plan generaleko plieguak, eta ez dut ikusten hor voluntade politiko sendo bat egongo balitzake, pliego horren barruan plan generaleko pausuetan batzuetan eskatzen da jende aurreko geixa begotia edo partizipazioa boltzatzia bideratzen, bai egisa normatiba aldetikan minimo batzua askaula, baina nik uste dut voluntade politiko bat egon eskero ez da hola alasorikan, jende aurrian egoten da momentuan, EPE berdinean, batzorde honetara edo bideratzia indan dokumentua, eta batzorde horrek alegazio epien, bai, EPE barru horretan, ekarpenak itxia eta ekipo teknikuak erantzunan motia. Ez dut ikusten arazorikan egon biako litzakenik. Beste gauza bat izango litzake, horrek, dokumentu horretan planteatzen dira neurri zuzentzaileak zela hartu gero normatiban, eta normatiba balen esan dozuena. Estrasburgora edo jundana, ipintzen dituan neurriak izatian neurrikuak, hau da, ez izatia gero arazoak ekarriko dituana, baina orokorrian plieguetan eta pizkate tramitazio hori hastia LSTP-an indozuen moduan plan orokor baten ez dut ikusten. Hastia lanian, ez da izango lehengo kasua esan izango perfecto, baina gutxinaka hor voluntade politiko bat egon balitzake esan egon baiako arazorik, dinondik. Bueno, posten naiz hori entzutiaz, uema jarriko da zuekin harremanetan eta bide emango dio horri. Besterik. Nik bi kontu, alde batetik araudian kontukin, eta argi do,
dakagun trabaika handina da neurri zuzentzaileek jartzeko momentun, dakagun araudiek ez digula aukera handiik ematen. Binen bestalde ere, jakintzaldetik askotan ez dugu jakiten, zer norainoko aukerak dazkagun. Orduan, urrengo urteko jardunaldirako lantxo bat proposatuko dut, eta da neurri zuzentzaile posible, legalen edo zirrikitutatik pasa daitezkeen katalogo bat osatzea, lantaldetxo bat aritu daiteke hortan, hoi bat, eta bestetik nolapatxe dakagun lana dela, hain xuxen, dakagun araudia aldatu arazi, dauden arauak konsumitzaile legia kasu, nolapatxe gauzatu arazi, seguri gertatu zaigu, Carrefourrek argi esan zigun, konsumitzaile legia beraientzat izugarrizko arnasgunia izan zela. Argumentu bat zakatelako Madrideko zentralian euskeran erabilera justifikatu alizateko. Askotan, herrira olako merkatalguna hundiak eta olako uketortzen dianean, ja uzkur jartzen gure, pentsatuz herrira datorren oi dela gure kontra edo aidena, eta askotan ez dala izaten da, beraiek eskertzen juzte olako arauak, nahiko luketelako aurreain, binon zentraletik ez dietelako guzten. Eta beste kontu bat, eta da arlo didaktikoa edo lantzea, ez? Pedagogiaz haitu da leno, ez? Goxo-goxo jun berri izaten dugula, saiatu, konbentzitu, askotan gure konplejoak ebadia, guri uaintxe gertatu zaigu, Briko Depot dator oihartzuna, eta beraiekin indako lehenengo bileran beraiek galdetu ziguten, zein da hemendon araudia hizkuntz paisaiarako. Claro, farrez hasi ginen, araudia nahiko genuke araudi bat izan, ez digute guzten. Orduan, askotan gure konplejoak badiala, bueno, guriak, araudiak egiten dituztenenak. Vale. Ospitaleko kontua argitzearen pixka bat. Ospitale publikoa da euskara plana izango du, eta gaina bigarrena sartuko da erakunde zahar batean, eta orduan izan derrigorrez. Pribatua da, hitzartzen duenean zerbitzu bat osakidetzarekin, osakidetzako euskara planak esartze izkio betekizunak. Baina ez dizio eskatuko. Planak esatu du, eskatuko izkiola. Bete behar dituela esaten du, orduan bere esku dago. Dakit ez dizkiola eskatuko. Eta erabat pribatua da, eta zerbitzu guztiz pribatua da, pues hor dago Espainiako eta Europako legedia. Baina establezimentu hori irikitzeko baimena Jaurlaritzari dagokio. Zer gertatzen da hori, lehen esplikatuet bestean, hori betik ari da, goitik bera ari da erortzen, Europatik betekizun bat, hizkuntzak txikiekiko lehen mediko izateko Espainian, eskaziteken agian, espainola zein beste hizkuntza derrigorrez jakitea medikoak, eman nahi ditu zerbitzu medikoak, Europak kendu du ezarpen hori eta ezarri du nahikoa dela bertan hitz egiten den hizkuntza bat nahiko orokorra denean hitz egitearekin. Orduan momentu hontan mediko aleman batek eman dezakemen Espainian eta Euskal Herrian zerbitzua bakarrik gaztelaniaz badaki. Eta ez da euskeraz eskatzerik, gaztelaniaz badaki. Ez litzateke ere egongo lehen esaten zen biak eskatu litzaizkiokela. Berdin pasatzen da prospektuekin eta barrekoekin. Esaten da, tokian tokiko hizkuntza batean ulertzen bada nahikoa dela ematea. Orduan teorian prospektu bat euskeraz eman ziteken eta euskeraz bakarrik. Hori Europatik dator araudi hori. Araudi hori Espainian eta Euskal Herrian interpretatu nahi izan denean, jodenean hori interpretatzera bildu ziren Jaurlaritzako batzorde bat eta Espainiakoa eta ezarri zuten hizkuntza hori gaztelania izango zala. Orduan, aukerak datozenean Europatik hizkuntza gutxiagotuen aukera hori daudenean beti ere egiten ari da Espainian eta Euskal Herrian bertan interpretan murriztailea, baina Europatik bertatik dator joera hori. Hori da, libre enpresa eta hor sartzen da ospitaletek eta horiek guztiak. Asuntoa bada,
asunto hor da hor, ospitale bat toki batean asko esartzen du sozioekonomikoki eta biztanleen aldetik. Gipuzkoan oso argi dago Asunción klinikarekin. Asunción klinika osakidetzarekin du guztizko hitzarmena, baina pribatua denez betekizun batzuk izango ditu. Baina euskara plan baten modukoa, baina Asunciónek zerbitzu publikoak ematen ditunean ez du zertan bete. Eta babesten da Europa eta Espainiako legei eta Euskal Herrikoarekin. Eta izenari dagokionez, euskal izena jartzeko afizio hori ere oso errotuta dago. Instituto onkologiko izateari utzi zionean onkologikoa du izena, baina ere gehiago bidasoan ezarri da zerbitzu erakunde berri bat osakidetzan eta jarri diote bidasoa. Eta euskeraz jarri diote bidasoako. Eta karo, batzuk ejatu geha, denok esau batzuk hemen euskera teknikariek esadutuko duzuela Euskaltzaindiaren 176. araua esaten duna bidasoko behar dula. Pues bidasoako. Orduan batzutan euskal izenak ere sartze hori badu bere arriskoa barruan. Jartzen dituztenak izen horiek normalean ez dielako euskaldunak. Bueno, azkeneko hitza eta ja horrekin bukatuko deu, gero ondorioetara pasatzeko. Eskerrik asko. Nik gogoeta txiki bat besteik ez, baina orain adibideak eta lantzen aitu geanen, kezka eta ze pentsatua eman diate hainbat kontuk, ez? Eta bata da, igual, hizkuntzaren kontua bezotegean gure herri eredu edo eredu sozialetik pixkat alden, ez dakit bere izten ari, eta nik uste oso uztartuta daudela, ez? Esan nahi detena da. Aipatu danean, merkatal zentro bat, eta, eske uemako herrik edo herri txikik edo gure Euskal Herriko herrik ez baiti handik, biziko badie eta euskaldunak izango badie, baina batez ere biziko badie, uste dut oinarri hortatik abitu behar degula, ez? Ez dakit merkatal zentroak, esan danen, merkatal zentro handi bat, azalera handi bat, eta horrea, eta horiek euskeraz izan dut, eske nik uste dut, bultzatu beharko litzakena da, herri txiki horietan komertzioa sustatzea, ez? Ez dakit, ez otegean nahi, nolabait ere, oso eredu, merkantilista hauen inguruan, da horri hizkuntza txertatu, baina uste dut beste gogoeta, nahi behintzat, entzuten haitu nahi zen, esan dut, kontxo, herri askotan ja, momentu honetan ez da honun erosirik gauzak, eta juten gara azalera handi batera, eta han sartu nahi dugu euskera, eredu hori nahi dugu, nahi kezka handia mandiate zeuiek, eta gero, beste adibide bate, bai, kudeak eta hori kulturretxe baten kudeak eta, ez dakit ez, zerbitzu baten edo esku uztea, eta eske uste dut oinarri horietan daudela, eske hori egin behar dugu udaletatik, ez? Hoxe, gogoeta bat beste iketzan. Badoz, jasota gelitzen dira, hausnarketak, ekarpenak, eta oin, ez dakit, bukatutzat emango dugu, atalau, eta batzorde akademikoari emango dugu txanda, eta ondorioak azalduko dituzte.